Arraleko jokalari gisa, zure une gozoenean zaudela, esan daiteke? Bai, a ber, azkenean egia da hau bigarren urtea izango dela lehenengo mailan eta denbora gutxi daramala futbol mundu eliteko futbol mundu hontan, baina bai egia da ba oso pozik nagola eta oso gustora nagola azken aldian eta bueno, lehengo urteko bukaeran batez ere eta aurtengo hasieran ere ba eman deten maila individualarekin. Egia san oso pozik nago eta bueno, ba lanean jarraituko dut linea berdinan jarraitzeko.